Bueno, eguerdion, beti hoi bezala, ja, berandu gabiltza, eta azken txampan ja gaude, eta azken mai inguruari helduko diogu orain. Bueno, aditu berri dugunez, Uharteko Osasunetxeko lagunek, Idoia de Miguelek eta bertzeek egin duten 10.000 zazpirir eta 58 personen laginaren araberaz, euntikan 50 bederatzi lagun izaten diren ohiko medikuntzatik kanpo profesionalak bilatzen dituztenak. Eta dirudienez emakumek gehiagotan. Segurazki, hemen txegoden gehienok medikuntzaren arlo ofizialean mugitzen gera. Ikasi dugu organo guztien funtzionamentua eta dagozkien gaitzak. Organo bakoitza bere espezialistarekin loturik dago eta unitzetan espezialista bat baino gehiagorekin. Neurologo eta psikiatra garunaren kasuan adibidez, eta aski ez baliz neurofisiologo edo eta psikologoari laguntza eskatuko genioke, are gehiago. Antigorputzak agertuko balire immunologo bati. Horrela osasungintza milaka pusketan sailkaturek dauzkagula suertatzen da. Familia medikoak puzzle hori batzen saiatzen gera eta ezin dugunean, barne medikuntzakoi haren laguntzan bila. Bide honetan, diagnostikora iristeko milaka froga egiteko prest gaude, naiz eta prozeso luzea izan batzuetan. Eta bitartean, sintomantzako medikazio ugari emanez, sobera. Eta ondorioz, gure ur eta ibaiak hondakin kimiko hauekin zikindurik. Bakarre batek baldaki, zehari zaigun gertatzen gizakiei, eskaldunei ere. Guztionen gatikan heldu zitzaigun burura naparo oekidei aniztasuna. Eta horren barruan, jendeak osasuna eta sendabidekiko dituen ikuspegiak. Hala nola sendatu nahi ditudan gaitzak edo ala nahiago dut sendo edo eta osasuntzu garatu. Nere buruaz gaixotzeko. Sendabide ofizialak bakarrik dire baliogarriak, alabal dire bertze osatzeko bideak. Zergatik gaixo erdiek baino gehiago medikuntzatik kanpo jotzen dute. Hori nire galderak. Hori dela eta plazera handi bat da niretzat mahai honetan eserita daudenak eskertzea. Eta eskertzea gaur gurekin egotea. Badugu denetatik, giputxi bat eta bi napar. Lehendabiziko, solastuko gaitu, hemen nire eskuinean dagoen Marco Pérez de Avendaño, medikua eta terapia neuralean aditua. Bigarren, siatxularia, bere ondoan dagoena, eta Donostiko siatxuzalen eskolako irakaslea den Fernando Aramburu. Hau da giputxi. Siatxu zer den azalduko digun. Eta amaitzeko makrobiotikaren munduan sartuko gera gai honetan makrobiotikan aholkularia den Jesus Larretxean eskutik. Bueno, segur nago hauniz ikasiko dugula unibertsitateak eman ez dizkigun kontzeptu berri hauen inguruan. Mila esker eta Marcos nahi duzunean. Egunon guzioi, gaiarekin hasi baino lehenago, hitz batzuk izenari buruz. Ze terapia mota hau Alemanian sortu zen lekuan, neural terapi edo olako bat deitzen dute, da inglesez neural terapi, frantzesez neural terapi edo terapi neural, gaztelaniaz terapia neural eta gutxi batzuk neural terapiare deitzen dute, eta euskaraz ez dago hitz egiteko modurik, honi buruz ez dagoelako duzari datzerik. Da, ni konsultan pazientekin sola esan aritzen ezenean, terapia neuralez hitz egiten diet, baina gauza bat da hitz egitea eta beste gauza bat da gauzak idatzita uztea gaurko bezalako ekitaldi batera, niri tokatu zaidan bezala egitea, eta horretarako
pensatu dut agian hobe legokela ez terapia neurala zaitzea, baizik eta nerbioterapia, azkenean terapia mota hau nerbio sistemari dagokio eta hitz konposatuetan ematen du euskaraz nerbio neurola baino hobe dela, ez? Hori. Nerbioterapia edo terapia neurala zer den gaixotasuna hobeki haren sistema nerviosaren bidez tratatzea. Zehazki, nervio vegetatiboaren tonuan eragitean gaixotasunak edo sintomak sortzen dituzten edo katalizatzen dituzten narritadurak, irritazioak ezabatzea, deseustatzea. Hori da nahi duguna neuroterapiarekin. Eta hori lortzeko anestesiko lokalak erabiltzen ditugu, iaia beti prokaina edo lidokaina oso dosi txikian eta oso diluituta. Sistema nerviosoaren hainbat puntutan injektaturik, gero ikusiko egun moduan, nik adibidez konsultan erabiltzen dut iaia beti prokaina 0,5ean konzentratua, diluituta hoeki. Hori, terapia honek badu historia bat, hau da, eta hasi zen Alemanian 1925ean pareja honekin juneke anaia medikoekin. Kontua da, anaia hauek bazutela arreba bat sekulako migraina jasatzen zituena aspalditik eta sekulan izi zaizkiela behin ere pasatu probatutako botika guziekin. Eta orduan, bazuten berze mediko ezagun bat aholkatu ziena atofanil izeneko antirreumatiko berri batekin probatzeko. Eta hok noski egin zuten eta intravenoso paratu zuten atofanil delako hori eta miraria, arrebari buruko minara bat pasatu zeion. Gero, kontuatu ziren, mirari hori akats baten ondorio izan zela, ze atofanil hori ezagutzen ez zutena bi eratan ekoizten zen, bata prokainari gabe intravenoso zuzenean paratzeko eta berzea prokainarekin intramuskularrean sartzeko eta prokaina noski zen indizioak berak sortzen altzuen mina pixkat lehuntzeko eta hok jakin gabe eta hankautzez sartu zuten odolean intramuskularrekoa zena. Eta gero ikusiko zuten hori arrebari buruko minak induziona prokaina zen zela eta ez atofanil delako hori. Gero hasi ziren probak egiten eta hainbat urteren poderioz bukatu ziren gaurko terapia neuralen oinarriak ezartzen. Baina kontua lehenagotik zetorren, neuralterapiak dituen gako importanteenak alde batetik anestesiko lokalen erabilitate terapeutikoa eta berzaldetik nerviosistema gaixotze sendatze prozesuan duen papera aztertzea ere, hori lehenagotik zetorren. Adibidez, Rusian, Pavlov, Speraski, Wisniewski, Bikov, edo Frantzian René Lerichekin, edo Inglaterran Henry Head, edo Alemanian berean Ricker edo Spiesekin gai horiek landuak baziren. Eta horien artean sekulako garrantzia izan zuen 19. mendeko bukaeran Errusian garatu zen Rusiar Eskola izeneko ezagutzen izen horrekin garatu zen nervismo kontzeptuarekin. Nervismoa izan zen korrente fisiologiko eta filosofiko bat eta korrente horrek nerviosistemaren zeregina lehenesten zuen gainerako organismoko sistemen artean eta haren eragina eratzen zuen gorputzak egiten dituen funtzio guztietara, baita gaixotze, sendatze prozesuari ere. Eta hori da nervioterapiak duen gakoetako bat. Azkenean, zerbaitek eragiten bagaitu, zerbaitek erasotzen bagaitu, zerbait morbido egiteko sistema nerviosoaren leku zehatz batean egiten du.
eta ordainean gure gorputzak horri erantzuteko egiten dituen sintomak haunizetan gaixotan zuntzat hartzen ditugunak sistema nerviosaren bidez egiten dira ere. Beraz, argudio hori mutureraino eramaten baldin badugu, pentsatzen aldugu, agian, haunizetan gu konsienteki espagigu ere gure gorputzak, gure nerviosistemak badakiela zeratik gaixotzaren eta zeratik sendatzen garen eta nola egin behar du. Baina, horrezaz gain, nervio sistemaren garrantzia ez da mugatzen hori olako guri eragiten gaituzten kanpoko zein barneko estimuloi erantzuteko tresna bat ez da bakarrik hori, hauniz ez gehiago da, guztiok erakizkigu harien ezaugarriak, baina haien artean lehenestu behar dugu bat, gu guziok persona bezala bat bakarra eta berezi baldin bagara da nerviosistemaren nerviosistemak albidetzen duelako. Bat egiten gaitu nerviosistemak gure historian, bat sortzen garenetik gaurdaino. Bat egiten gaitu gure portaera guzietan, maurridoetan, zein sanoetan ere. Orduan, gibelak egiten duena eskuek ere badakite. Sistema nerviosok ere bat egiten gaitu gorputzaren ale ezberdinak haren informazio zentroan dena lotzen. Eta bat egiten gaitu gorputza eta gogoa uztartzen ere. Eta hala izatearen osotasuna lortzen da. Eta horrela bat egiten gaitu gaixotze sendatze prozesuan ere. Beraz, nervio sistemari esker gaixotzen eta sendatzen garenean gure izate osotik egiten dugu. Ez gara atalka gaixotzen buru alde batetik, gibela bertzaldetik gauza bat baldin bagara nervio sistemari esker izanen da. Horrela nervio sistemak osasunaren ikuspegi holistikoi azkenean oinarri fisiko bat eskaintzen dio eta beraz nervioterapiak konzeptu horrekin nerviosisteman eragitean nervioterapia terapia holistikoen artean kokatu behar dugu. Are gehiago, nervioterapiaren ekintza mekanismoari esker gorputzari bihurtzen zaizkio berez sendatzeko eta ongi bizitzeko gaixotasunik eduki gabe duen gaitasuna eta indarrak. Eta horregatik ere nervioterapia erregulatzaileen artean kokatu behar dugu. Baina nola egiten duen nervioterapia egiten duena? Zein da haren ekintza mekanismoa hori ikertzeko horitu behar dugu labur bada ere nervio sistemak nola funtzionatzen duen. Badakigu zelulek, neuronek haren mintzaren bi aldeetan mantentzen dutela potentzial diferentzia elektriko bat alde bakoitzeko ionen sodio eta potasio behien bat ionen konzentrazio desberdin bati esker eta konzentrazio desberdin hori sodio potasio pompa batek mantentzen du. Hori guztio badakigu. Nervio sistemaren zeregina informazioa garraiatzea da eta horretarako naturak hornitu baitu mekanismo berezi batez. Zerbaitek, estimulo batek neurona batean jotzen duenean puntu horretan egiten da bapateko despolarizazio bat sodioentzako kanalak irekiz eta kanpoaldeko sodioa bapatean barriatzean egiten da despolarizazio bat. Despolarizazio horrek funtzionatzen du estimulo baten moduan eta ondoko puntua ere despolarizatzen du honek urrengoa eta horrela asunaren zehar garraiatzen da ekintza potentzial bat. Nervio bulkada bat muturreraino eta mutur horretan eskatzen dira neurotransmisoreak sinapsiak egiteko. Hori da ezagutzen dugun mekanismoa. Berehala
hasierako puntuan egiten da birpolarizazio bat, barrenatu diren lehenbiziatea zen da potasioa, gero sodioa, eta pumpa horrek mantentzen du lehenbiziko atseden potentziala ditzen dena. Baina zer gertatzen da, hasierako estimulua, prozesu guztia martxan abiatzen duena estimulori gehiizkoa baldin bada, oso handia, edo etengabea, orduan gertatzen dena da, zelula ezin dela behar bezala birpolarizatu eta egoera despolarizatu edo erdi despolarizatu batean gelditzen dela, eta puntu horretatik ateratzen diren nervi bulkadak ez dira sanoak, ez dira normalak, eta horren ondorioz nervi horrek azkenean, neurona horrek azkenean egiten duena ez da normala izaten, eta azkenean neurona horrek gihar bat mugitzen bazuen, eukiko dugu gihar uzkurtu bat, edo glandula baten sekrezioa ez da behar bezala izanen, eta gehiagizkoa izanen da, edo murriztua, eta azkenean izanen dugu sintomaren bat, eta azkenean gaixotasun bat. Desbioterapiarekin zer egiten dugu, anestesiko lokalak injektatzean, bi motibungatik egoera horri bulta ematen zaio. Lehenbizi, anestesiko lokalek berez ematen dutelako karga positiboa handi bat, eta horrela mantentzen dutelako mintza zelulara hiperpolarizatua. Eta, bezaldetik, bere ekintza mekanismoa batik zelula sartzen dira, eta zelularen barreneko sodioentzako kanalak blokeatuz, lortzen dute hori ion pasatze hori etetea. Eta horrela, eragin anestesikoak egoten duen bitartean, zelula hiperpolarizatu egoera batean gelditzen da, eta bere lehagoko egoerara bueltatzean, hobeki dago, hobekin funtzionatzeko. Hori izan izateke ekintza mekanismoa. Beraz, anestesiko lokalek mintza egonkortzen dute, eta estimulo disfuntzional horiek, interferentzia gune horiek ezabatzen dituzte. Laburbiltzeko, egoera normal batean, eukiko genuen, zelula polarizatu bat, estimulo batek jotzen duenean, despolarizazio bat sortzen du, eta gero tortzen da, hori berez birpolarizazio bat. Estimulu hori handiegia baldin bada, etengabea, narritadura bat bihurtzen da, interferentzia gune bat, eta horren ondorioz, etengabeko despolarizazio batean gelditzen da zelula, disfuntzionala izaten, eta hortik ateratzen diren bulkadak interferenteak izan daitezke. Orduan, anestesiko lokalekin, estimulo neuroterapeutikarekin, egora horri buelta ematen dugu, bipolarizazio bat sortzen eta mintza egonkortzen, eta horren ondorioz zelula berriz ere hasten da beki funtzionatzen. Konsultan, nun injektatzen dugu anestesiko lokalak neuroterapia egiteko. Hau, saikatzen al baldin bada, hiru leku desberdinetan. Bat, locus tolendi deitzen aldioguna. Hau da, gaitza sintomak agertzen diren lekuan berean. Adibide bat paratzeko, gainera, egunotako adibide bat paratzeko, demagun konsultara, paziente bat etortzen dela, besaburu mindutako batekin, besaburu izoztu batekin. Orduan, maila horretan gelditzen baldin bagara, locus tolendi tratatzen, pazientea injektatuko genuke besaburuan berean. Orduan, azalean, horko lotailuetan, periostioan nahi bada, giharretan, hola. Hori izan izateke maila bat tratatzeko. Bigarren maila izan izateke segmentua deitzen duguna. Eta honetarako sekulako garrantziak du, embrioitik etortzen zaizkigun bizkarminaren mailak. Maila horietan egiten direlako erreflexu haunitz. Hemen tokago diagrama bat, nun bizkarminaren maila batean biltzen diren anaino, jaten diren aferentziak,
barreneko arreditatik edo azaletik edo giharretatik eta erantzun moduan gorputzak egiten dituen erreflexuak. Hori erraikoak, erraikutaneoak, azal erraikoak, giharrekoak eta bar luze batekoak. Orduan, gure adibidea bueltatuz, eta paziente hori besaburuko pazientea tratatzeko, segmentuan tratatzeko, tratatu beharko genioke besaburua bera, lehen aipatu den buan, baina baita besaburu hori kokatzen den segmentu osoa, eta segmentu bakoitzean ditugu metamerarekin batera dermatomak, miotomak, esklerotomak, bizerotomak. Besaburu bat tratatuko genioke besaburu hori kokatzen den dermatoma, eta han bilatuko genuke ea duen zikatrizen bat edo puntu minberaturen bat, eta gero beste puntu batzuetan ere injektatuko genuke, adibidez azkeneko zerbikalen eta goiko dorsalen ornuen gorputzetan, edo maila vegetatibo batean eragin nahi badugu, gongoi batean, gongoi estriatuan kasu honetan. Eta hirugarren lekua tratatzeko interferentzia gunea izateke. Interferentzia gunea izanen da leheno aipatu dudan hori denbora luzez despolarizatu edo erdipolarizatu eta egon den ehun bat, gorputzeko ehun bat, tejido bat, nundik ateratzen diren impulso nervio-bulkada patologikoak. Eta hori puntu horiek ezabatzeko, puntu horietan beretan zaztatu beharko genuke. Hau egitean batzutan, konsultan ikusten alda junekeren segundotako efektua ditzen dena, eta hori da konsultan berean asmatzen baldin badugu prozesu osoa abia jartzen duen puntuarekin, interferentzia gunearekin, eta puntu hori ezabatzean zaztako batekin baliteke konsultan berean, nahiz eta oso zarra eta sakona izan, denak tita batean konpontzea. Gure adibidea berriz ere bueltatuz, eta hori egia da, joan zen astekoa, hori besaburu mindutako horren pazientearen historia egiten baldin badugu eta ikusten baldin badugu, adibidez, agin batean fistula bat daukala, zornia dariola, eta agin horretan prokaina zazatzen baldin badugu, segundu batzutan, pazientea mini gabe hasten da besuan mugitzen deus ere gertatu ez balizaio bezala. Eta bukatzeko eskatu digute paratzea ea medikuntzari ze ekarpen egiten aldion kasu honetan nervioterapiak, eta nik ekarpen batzuk apuntatu ditut. Osasunean eta gaixotasunean nervio sistema betetzen duen zeregina lehenestea. Nahiko antzita dagolako. Beste bat, nervio sistemaren vegetatibaren batez ere, barne egiteogatik gaixotasun gehienak tratatzeko aukera. Beste ekarpen bat. Interferentzia gunaren konzeptua berrik aipatu dana, eta gero metamera mailan segmentuan lan egiteko aukerare eskaintzen dugu. Eta bukatzeko izatearen eta ondorioz gaixotze sendatze prozesuaren ikuspegi holistikoari oinarri fisiko bat ematen dio neuroterapiak. Eta honi buruz gehiago jakin duenak hemen bila dezan. Bueno, eskerrak hauniz, Marcos, eta hemen jarraian xatzularia, Fernando Naizulikan. Bueno, saiatuko naiz ziatxoa zer den esplikatzen, baina jakin ezazue ezin dala esplikatu. Hortik. Da saiakera bat.
atzo tailer bat egon zan, eta hor egin dute sentitu ziatxua. Eta sentitu eta esplikatu, bilen artean, ailegatzen da horrea. Bueno, lehenengo esan nahi dut, ziatxua jartzen dela pakete batean, eta hori da alternatiboan. Eta, bueno, alternatiboa ez dakiz esan nahia dauka, esan nahia txikila dauka, da baster bateko gauza. Esangoet, sistema ofizialak oso ikuspegi murritza daukala, eta orduan hortik ateratzen dena alde batea uzten du, eta bueno, hor gaude. Ez bakarri ziatxua, baizik eta beste terapia sistema ofizialetik ateratzen dianak. Bueno, baino badaude beste ikuspuntuak, beti ondia, eta badaukagu zeo zer emateko gizarteai. Orduan, bueno, horrengatik, menao, esplikatzeko hori. Lehenengo esangoet, ziatxua kanpotik datorren gauz bat dela, konkretuki Japoniatik, Japonian egin zen patentatu. Joan zean, ofizinara, eta estatuak patentatu egin zuen ziatxu. Eta hori izan zen, gutxi gora bera 1920ean. Osake, hori gauz moderno bada, baino ziatxua jasotzen du oso esperientzi zaharra, oriente guztian, ekialde guztian, zegoen mugimendu bat, eta hortik dator ziatxu. Oso atzea joan behar gea ikusteko bere jatorria edo, oinarriak. Bueno, guztiz lotuta dago, ziatxua guztiz lotuta dago ekialdeko sendakuntzarekin. Gaur egun, kalian dabil kontzeptu hori, ekialdeko sendakuntza. Eta, bueno, hori guzti hori sortu zen beste gizarte mota batian. Eta gizarte hura nekazaria zen. Eta kultura bat zegoen, eta hura zegoen hor jaio zen, beste kultura batian, ez du ezer ikusirik gureakin. Orduan gauza batzuk baloratzen ziren denbora haietan, eta gehien bat gu jasotzen duguna eta guretzat erramenta bat dana da naturaren zikloak. Eta ziklotasuna esango nuke. Ideia bat zegoen, dena bizitzaren gertatzen dian gauz guztiak ziklo bat egiten dute. Eta, adibidez, hemen egiten aigeana, hasi zan, aurrea dihua, ailegatzen da momentu bat, esposizio guztiak ja egin diala, eta bukatu egiten da. Eta, hor, ziklo bat egiten da. Eta pelikula batea joaten zeanean, gauza bera, egiten du, ziklo bat. Eta dena da olakua. Bueno, orduan ideia hori, oso nekazariak asko baloratzen dute, zeren bere lana horrekin lotuta dago, urtaroakin eta hoi dena. Orduan, medikuntza hortan, sistema hortan, hori baseko gauz bat da. Bueno, esan dut, oso atzetik datorrela, historia hau, eta atzo, historiagileak oso ondo esplikatuzun nola 15. Mendean nola aldaketa handi bat egon zen. Nola ordun arte
sendakuntza parte handi batian emakumeen gainean zegoen. Eta nola gizarteak egin zuen mugimendu handi bat, eta arrazionaltasuna egin zuen salto bat goraka. Eta izan zen emakumeak baztertu, unibertsitateak gora igo, sendagileak gizonezkoak zian, oso ondo esplikatu zuen atzo, eta nik ez dut hobeto esplikatuko. Baina hoi guretzat oso gauz garbi bat da. Eta orduan, mendebaldean oso garrantzi handia izan zuen momentu hoi. Horren indartzea, arrazionaltasuna. Eta desarrollo handia izan, garapena handia egon zen horrekin. Oso gauz egokia, alde honatik ikusita gauz on asko ekarri zituen. Baina mundu guztian ezan gauz berdina gertatu. Eta ekialdean, naiz eta egin zuten baita ere bere mugimenduak, baina gehien bat lehenokoa jarraitu zuen martxan. Bere sendakuntzaren aldetik jarraitu egin zuen aurrea. Momentu hortan, gauz batzuk, lehenoko balore batzuk, alde batea geratu ziren. Guztiz alde batea. Bueno, guk ziatxuan aigea lanian arrasto batzuekin. Lehen ekialdean gelditu ziren egon zan desarrolloa, guri ailegatzen zaigu modu oso, oso murriztuan. Guk egin behar dugu interpretatu, ailegatzen zaizkigun itzulpenak, dia beti itzulpena egiterakoan interpretazioa dago. Eta orduan ez zaigu gauzak zuzenki ailegatzen, baizik eta ailegatzen zaigu pixkat ailegatzen zaigu. Eta gure lana da, etortzen zaiguna ikasi, interpretatu, eta gero guk egiten dugu gure garapena. Eta aldeuna egiten dugu. Ezin dugu esan egiten duguna ura jaso eta gu jarraitu harrekin. Zatikan hori ez dago inungo posibilitatea. Gaina kontuan hartu behar da Txinan Mao etorri zanean, egin zuen, lehenengo momentu batean saiatu zen gauz zar guzti haiek kentzen aurretik, esan zuen, un desastre bat zen. Eta gero ikusizunean sendagileak ez zitula, sendagile modernuak ez zitula jendeak zaintzeko, egin zuen, berreskuratu zuen lehenokua, eta egin zuen pakete bat egin zuen. Egin zen, medikuntza tradizionala pakete batean sartu zuen, eta simplifikatuz, hartu zuen, takit nola egin zen, gauza da, honea ailegatzen zaiguna da oso gauz olakua. Bueno, zertarako da ziatxua? Lehen bizi izan behar dut, ziatxu, atzo baten batek galdetzen zian, baina hoi zer da ziatxu, eta bi hitzetan esateko, masaje bat da, zanion, masaje bat. Ez da edozein motako masajia, da
printzipio batzu ditu, modu batean lan egin behar da, atzo hortan egon ginen talerrean, pixkate base batzuk ikusten nola gorputza muitu modu batea, ez edozein modura. Ez da masaje bat, horrei gala, amasatzen ogila egiten bezala, ez. Modu batean lan egin behar da. Orduan, masaje bat da, bata bestia egiten diona, eta beti dator sintoma batzukin edo eskaera batzukin, eta orduan ziatxulariak egiten du entzun eta aurre egin dagoenai. Bueno, dagoen ziatxu bat daukan balore handiena prebentzioa da. Garbi ezan nahi dut, prebentzioa. Bere lanaiteko modua eramaten du prebentziora. Prebentzio sentidu praktiko batian, guztiz praktikoa. A ber, esplikatzen dut edo nola. Ziatxua jasotzea datostenak gehienetan izaten dira jende osasuntxua. Ondo dago, ez dago oso grabia bestela ambulatorioa joaten da. Osea, esan genezake dauka tokiak, hemen eta han edo gauzatxoak ditu. Gauzatxoak, ze gauzatxoak? Bizitza arruntan, batek bere bizitza, gu guztiok bizitza arruntan gaudenian, egiten ditugu tensioak sortu, nekatu egiten gea, gainkargak sortzen dira, eta horiek normalian ez diogu kaso handirik egiten, eta hor gelditzen dira. Eta orduan gainkarga bat egun batian eta hurrengoan, azkenian bihurtzen du deserosotasuna, eta hori aurrea jarraitzen badu gaixotasuna. Hori izaten da, zikloa holakoa da. Eta orduan gugana datorren jendia bere egiten deun lanakin egiten da gorputzaz kostienteago. Hoi izango litzake gauz garbi bat. Normalian ez dugu ikasten gorputza zer da edo zertako egiten dugu bizitu eta aurrea egin, dauden arazoakin, eta ez gea preokupatzen ezertaz, goain kirola modan dago eta kirolain behar da, ona da, ambulatorioan esaten zute kirolaiteko, baino ezer gehiago, gorputzaz inor ez dakigu ezer, eta orduan oso gutxi gehiengoak. Orduan ziatxuak egiten du gorputza guztia ukitu, eta kontzientzi bat gainean jarri. Eta persona poliki tratamentun poderioz egiten da gorputza sentitu. Eta egiten gertatzen da sensibilitatearen desarrollua, baina nola esango nuke, sensibilitatearen kontziente egin sentitzen dezunai buruz. Bueno, esan behar da, persona batzuk sensibilitatea oso ondo manejatzen dutena, konturatzen dira, sentitzen nahi naiz, eta gero batzuk kaso egiten diote horrei, baina beste batzuk ez da pixka bat ere. Jendia, ze sentitzezu, en fin, bakizue, ni bezala. Eta orduan, esaten nuen bezala, tratamentuaren poderioz, mina dagoen toki batian, persona sentitzen du mina hoi handa, baina beste toki hontan ere mina ematen dit, eta nintzen konturatu bakarrik, hemen sentitzen dut mina, baina ukuitzen baiazu hemen, jode, hor ze mina, eta ukuitzen baiazu hemen, eta hor ze mina, handa, zer gertatzen da beso osoan, edo zer gertatzen da lepoan, jarraitzen batzuk oraldean, mina egiten di lepoan,
Eta orduan, bea etorri da mina hemen zaukalako, baino konturatzen da, gauza lotutak daudela. Eta orduan, gertatzen da, esaten nuen bezala, sensibilitatearen edukazio bat. Baita ere, daude batzuk, hola ite jozula, pixkatuko ditu eta oi! Eta beste batzuk gainean jarri, golpe bat eman eta ez dute ezer sentitzen, bi estremoak daude. Nola dago persona horren nervio sistema, bale? Bueno, eta hola, adibide asko daude, ez? Orduan, guk egiten dugu, gure lanaren poderioz, dago, esaten nuen bezala, sensibilitatearen edukazio bat, eta guk gaude hori erramenta bat bezala erabiltzen. Kontaktua erabiltzen dugu, eta kontaktua egiten danean, sensazioa dator. Eta, orduan, persona konturatzen da gauzetaz, eta gu ere. Eta hor gaude elkarrizketa batian. Eta hori hasten da, ukitu baino lehen, bakarrikan presentziaren aurrean, guk egiten dugu entrenamentu bat ikusteko. Persona hau nola dator, eta gero ukuitzezu gorputza, eta gorputza hori nola dago, eta orduan, esaten nuen bezala, elkarrizketa bat sortzen da, bilen artean. Kontakto on bat sortzen danean bi personan artean, deituko dio pazientea, ez dio, hola, esaten baino, ulertzeko, pazientia eta profesionalaren artean elkarrizketa on bat sortzen danean, oso produktiboa izaten da hori. Dikan, batzutan, mina da tensio bat da hola, eta persona ez da konturatzen, eta tensioa hori, zuk ondo manejatzen batzu, momentu batzutan askatu egiten da. Eta hori konsekuentzi batzuk dakar, tratamentu batian, tratamentu ez egun batian, baizik eta egun batzutan. Bueno, hori izango litzake pixkat gure mugimenduan nundabil. Beste gauz bat asko asaltzen aidana egun hauetan, nik oso kontentu nago entzutia, da sendatzearen asuntoa. Osatu, sendatu, edo sendagilea sendatu behar du bestiai, hori nolakoa da. Eta orduan, guretzako oso garbi dago guk ez gaudela bestia sendatzeko. Hori da, barrera, baino haundi bat, guk gea bestearen laguntzailea. Eta lehenengo egunetik garbi jartzen jo, ni nago zuei laguntzeko. Eta zu mugitzen bat zea, eta mugimendu hori, eskatzen diogun mugimendu hori, batzutan bakarrikan da atentzioa irekitzea, ez dago gehiago, baina eskatzen diogu zehozer, eta bakoitza jartzen du alduna. Eta orduan, bilon kolaborazioa baldin badago, gertatu daiteke osasungarria izatea. Gertatu daiteke ona izatea. Ez da, nik sendatuko zaitut. Eta hortara etortzen dira, etortzen dira, nik esango nuke, 10-8 gu sendatzeko etortzen dira, ez pensa gu gana datoztena diferentia diala, ez, zuenak bezala. Eta nahi dute gauza berdina. Pasar el muerto esaten dana bestiai, eta beak jarraitu bere bizi normalakin. Baina gu daukagu egin behar garbi bat. Bueno, gure egin beharra da osasuna ahalbidetu. Gaur goizian, batek esan du, bizi ona, ez kendu gaixotasunak baizik bestia. Hoi da gure lana. Bueno,
ni hemen nago, eta esan dezaket ziatxulariak eta mundu hortakoak, momentu batian, konturatu gea, gauz zar hoiek alde batea utzizianak, hori lehen esan detena, garren mendean edo más o menos, gauz on asko alde batea utzizialak, eta merezi dutenak orain kaso egitea berriz. Eta hoien artean batzuk aipatuko ditut. Lehen esan dut, konzepzio ziklikoa. Hortik, pentsatu, nago hasiera batean, nago gauzak bukatzen, nago karreraren erdian, nu nago ni. Eta orduan, konturatzea, hori ondo kokatzea bakoitzak aurrean, eta hortik datosten konsekuentzia asko, gauz interesgarri bat dala oraintxe. Beste puntu bat, gizakia den bezala ulertzen saiatzea. Eta ez da izan behar deula guztiak psikoanalistak edo, eta dena jakin bestearengan, ez. Modu simple batean gizakia zer da. Zer ez da. Puntu realista bat jarri. Ez aurrian daukaten persona zen nahi du edo zein dia bere ilusioak eta hoi ondo bago jakitea, baino hemen zer daukat ni, ze animali klase daukat aurrian, bai? Ze animali klase animali ulertzea zuen eta ulertu modu simple batean saiatu ulertzen persona osoa, hau zertan dabil, bale? Cuando barkatu zoazia maitzen denbora pasatzea ez dugu. Vale. Bueno, personen arteko kontaktuaren beharra kontuan hartzen dugu, eta norbera bere osasunaren ardura hartzea, hori zuen gana ailegatzen nahi da hori, eta gutzat oso garri dago, hori behar badala. Eta hori guzti hori resumitzeko, esango nuke gauz bat daola. Eta da, gauzak naturaren alde egin behar dia, ez kontra. Mendira bazoaz eta nahi duzu gozatu, eurila egiten dunean, eurilaz bazaizu gustatzen, ez jun. Holako printzipioa. Nekatuta balin bazaude, deskansatu, hoi lehenengua. Gerokoa. Baina ez jun, ez egin jaia. Nekatuta balin bazaude, jaia egin ondo zaudenean. Eta, bueno, osagarritasunak, esango dizuet, haidiala ziatxua aplikatzen klinika batzutan, kantzerra tratatzeko kimioterapiakin tratatzen duten klinika batzutan, ziatxu erabiltzen dute kimioterapiaren konsekuentzik lehuntzeko edo laguntzeko, horrei. Gero baita ere zangoet Grezian egondala klinika batian egin dute ikerketa bat talde bat bere pazienteekin, pazientea zituzten arazo muskuloeskeletikoak, gaixotasun inmuneak, autoinmuneak, gaixotasun neurologikoak eta min konplexuko sindromea. Eta horiekin egin dute estudio bat, estudio ahaltan zientifikoena, klinika batean egin dute, eta zehatxua jasotzen, ze gertatu da jende horiekin, eta beste taldeekin zer konparatuz, ez, bitaldea, jaso dutena eta ez dutena jaso. Bueno, baita ere, esan behar dut, nire ikuspuntutik, erizainak
kontaktuaren ezaguera txiki bat balin badute, kontaktuaren ziatxuren ikuspuntutik, oso lagungarria izango zala jendea tratatzeko momentuan. Oso hurbil dagoen jendea, horrengatik esaten erizainak muitzen dute jendea, eta alde hortatikan eragina oso ona izango luke, adibidez dator persona bat operazio batetik, eta ordun esnatzen danean, eta hor dago gauz asko egin ditzake erizain batek. Bueno, ze falta zaio ziatxuari, aitortza soziala. Jendea ezagutzea. Ez da ezagutzen, eta gainea ezagutzen dena gehienetan desastre bada. Berehala sortzen da magia bezalako rollo bat, eta hori desastrea da. Bai ziatxuarentzako eta baita ere jendeantzako. Hor sortzen da realitate distorsionatu bat, eta orduan, zientifikoa ez da gurea, baino ez da magia. Eta orduan, hori ondo kokatzea oso importantia da, eta legalizazioa osasunaren mundu erakundeak aspalditik dabil, bueltaka, esaten beharrezkoa dela terapia alternatiboari kaso egitea, eta zuek hemen aizeate, eta esker, baino hori beharrezkoa da, ezagutza hori haunditzea. Eta, besteik ez, eskertu nahi dut guztiai, hemen zaudeten nahi, hau posible egiteagatik, eta, hoxe. Mila esker, Fernando, eta, terapia batzuk Alemaniatik, bertziak ekialdetik, makrobiotika etzekit nindikan heldu den, baina horondoan dagona arantzatik heldu dela hori argi dugu. Orduan, orain, hitz egingo digu, Jesus Larretxean, makrobiotika aholkularia. Eskerrik asko, aukera matigatik. Kaixo, baina etortzen zain nire lana. Makrobiotika, berez, gero eta izaunagoa uste dut ari garela egiten, hortan sinisten dugulakoz, nolabait zubaitzak eta belarrak eta sabia dakoten bezala guk izakiak gure odola daukagu, gure odola horren kalidadea nik uste ez dela berdina izango, ez badu kontuan hartzen ze elikadura mota egiten dugun, edo ez baitu kontuan hartzen nolabaiteko vibrazioak ere elikatzen digutenak, argilarenak, sonidoarenak, lurrarenak, eta abar, kosmikoak zer esanik ez. Orduan, makrobiotika nolabait da kanpu zabal bat, eta batzutan erabiltzen dugu, ni nire kasuan erabili duten bezala, hori bakarrikan nire osasun arazoak hobetzeko, eta nire osasunan buru jabe izateko. Nire buruan jabe izateko. Eta beste gehienetan erabiltzen da beste terapia batzun lagungarri bezala, edo sendagile munduan ere, batez ere onkologian, gero eta gehiago uste dut ari direla hori kontuan hartzen. Horrengatik, batez ere da hori deitzen diatelakoz, Donostian lan egiten duen lekuan, asko deitzen diatelakoz bere aholkua eskatzeko ere, eta hori guretzako oso interesgarria da. Orduan, gaurko izenburua unena zan nola orekatu osasuntxu egoteko, nola orekatu gure gorputza. Orduan, ni pixkat izango dut janariaren gainean, batez ere nola denbora mugatuta dagoen zen dut luzatu, orduan janariaren gainean. Orduan,
Guretzako kontzeptu batzuk edukitzia garbi oso importantea da. Bat da, mustikatzea edo mastikatzeari ematen ez zaion balorea, bat hori, bigarrena elikagaia horiek bertakoak izatea eta ekologikoak eta albadimeide biologikoak izatea garrantzia handia daukate. Gero, urtaro bakoitzian urtarokoa jatea eta lekuan lekukoa alde neurrian jatea oso garrantzia handia dauka. Gero, janari horien nasketa edo plateraren osaketa zapore simpleakin eta errezakin egitea, horrek garrantzia dauka. Gero, noski garrantzia handia dauka plazerrez elikatzea, eta gaurko egunean nire ustetan gehiegi hortara jota gaude, eta ondo do plazerraz elikatzea egin beharko gauza da, baina beste arlo hori, beste orekatzea hori gorputza berak behar duen hori ematea, horreri garrantzia kendin zaio, nire ustetan azkeneko urtean mordo batian. Eta gaurko egunean asko entzuten da, esatea ameste kaloria dauzka, ameste proteina dauzka, ameste minerala dauzka, hori horrela niretzako ezin da hitz egin. Porque person bakoitza mundua gera, person bakoitzak adin bat daukagu, persona bakoitzak daukagu lan ezberdinak, behar ezberdina daukagu. Eta gero, horiek denak kontuan hartuta, ezin duguna da zapore fuerte batzukin izkutatutako elikadura bat egin. Nik uste dut hori pixka bat aldatzea komenigarria izango litzekala, eta orduan horren arloan pixka bat nik kontuan hartzen dut nire esperientziaz, pixka bat atzera joaten magera milaka eta milaka urtetan tradizio handiak eta herri handiak zetaz elikatu diren. Hor, oinarri izkoa zuten zerealak. Zerealak berez, bakizuen lurrian sortzen dire. Eta zereala horiek beren sortu momentua zan hasiera baten hasi basatia bat ziren. Graminia deitzen zaiona. Horien horiek gero landuz sortu ziren zereala eta zereala horieken energia eta horieken kapazitatea gorputza indartzeko hori oso kontuen hartu beharko da. Orduan, makrobitikak nolabait egiten duna da zerealaren gainean jartzen du elikatzeko gutxi gora bera erdi hola izango litzeke 50 horrela, eta zerealak esatuten esan nahi dut, ez irinak eta ez birrindutako janariek hori ja dena energia galduta daukate. Esan nahi dut zereala bera alea osoa dena, bera osorik dagoena, bere kapa guztia dauzkana eta bere energia guztia daukana. Eta gero, beste osaketa, 50 hortikan beste osaketa izango litzake barazkiak, izango litzake lekariak, izango litzake frutak, baita ere frutu legorrak, haziak, eta gero neurri txiki batian izango litzake produktu animaleak. Izango litzake arraina, betire, lehenengo aukera arraina izango litzake, gero okela txuria, arai txuria, gero arai gorria, gero arrautzak, izango litzake. Baina batez ere kontuan hartuta albada hartu behar dela proteina vegetalak. Hori, oain esan duten, hau, izango litzake pixka, person osasuntxu batek, berak nahiko balu bere burua oainik hobetu edo prebentzio bezala egin. Baina, gaixotasunaren bat baluke serioa, orduan guk aholkatzen duna da, produktu animalia gutxiago jatea, eta barazkiak eta zerealak eta lekariak gehiago. Eta, leheno, frutak esan duten bezala, frutak beti urrundu beste janaritatik. Frutak jan beti goizerdian edo arratsalde erdian. Batez ere, gordini baldin badira. Eta da, bere azidezangatik,
arazo handia da gaurko egunean, bizigaren modura laizterka, estresatuta, demorik gabe, mustikatu gabe, hor arazo handia daukagu, alkalinidade falta handia daukagu, eta azideza gehiagiakin. Hori pixka bat, zuzenduko genuke, hobetuko genuke, mustiketatik aparte, gorputzak ematen digun sintomari kasu gehiago egingo bagenuke. Sintoma horieri, gaurko egunean egiten zaiona da, izkutau, tapa hori egiten zaio, baina gure ustetan, sintoma horiekiri entzunin behar da, gaixotasunara ez iristeko. Sintoma horiek norberak dazki, ze sintoma diren eta nolakoa diren. Eta hor, batez ere, kontuen hartu behar da, jaten dugun horren ondoren gorputzatik botatzen ditugun sobrak edo ondakinak, ze kalidadeko dien. Horretaz inorkeztu hitzik egiten. Gorputza bat nola daun jakiteko garrantzia handia dauka ondakina horiek. Gure kaka horiek nolo solidura diren, biguina diren, egunero egiten ditugun, usain askokin egiten ditugun, usainik gabe egiten ditugun, txixarekin berdiz, pixar ere, ez da berdin aparandiakin egin, ilune egin, edo argile egin, ez da berdin. Eta hori ere, gitxurrunan eta gibelan eta horien osasuna pixka bat kontuan hartzeko garrantzitsua esango litzake horiek kasu egitea. Eta batez ere, elikatzeko modua da, bestea, londo egitea. Eta garko egunean, nire gana etortzen diren jende amitz, loiteko arazoak etortzen dire. Eta loiteko esaten dutenean, bai nik medikatu egin behar dut, eta alare arazoa ditut, eta hori nik ustez bideratu behar da lehen, loitia oso garrantzitsua da. Loiteko ere, badaude araua batzuk, adibidez, afalduta gero, itxon behar genuke gutxinez 2 edo 3 ordu, hori ajuteko. Ez korrika jan eta horiera, hola nola nahi dugu lo egin. Begilek itxita ongo gera, baina gorputza behar duen atxedeak egin behar du, arazo hori konbondu. Eta ni ez dit balio esatea, ez dako denborarik, lehenengo zer da, osasuna edo beste eginkizunak. Lehenengo osasuna bat ona euki beharko dugu, ez? Orduan, osasun horren baldintza minimo batzuk bete beharko ditugu. Hoi ez baitu betetzen ezin dugu ondo egon. Eta orduan horrengatik esan nahi dut, hau pixka bat komplementarioa edo beste terapien osagarri bezala nik uste dut oso garrantzitsua dela. Guk gure gana etortzen diren jende asko gaurkonean behar bada esan laike erdik minbiziak indatoztela, nola gerotak gehiago dagoen eta gerota gora hori joan, eta horren sintoma urtek lehenagotikan azaltzen diren, eta sintoma horiek nolabait irakurtzen edo horiek azaltzen ere kosta egiten zaigun, eta batzuk intuizioz, batzuk baldin badakagu nolabaiteko lana hori egiteko modu bat baldin badu ez digute kontuan hartzen. Noski, esaten dute, zientziak hori ez duela kontuan hartzen. Eta ni horre erantzuten diot, zientziarik handina ez alda natura. Zientziarik handina ez alda naturan arauak betez bizitzea eta ez dana zientzia alda laboratorio baten egiten dena. Nik uste denak kontuan hartzeko behargo nukela izan, ne ustetan. Orduan, makrobitikak hori egiten du pixka belan dut, nik ondela eta bosturte izautu nunean makrobitika horrek eman ziren nola baiteko aukera egiten nun guztia utzi eta makrobitika ikastera jutia, eta hor galdera indiana nundi datorren ekialdeti dator. Hau ere ekialdeti dator, nola bait mendebaldeak arrizuna osagoa izan zen, eta gero osagoen ondoren nik ikasi duten ezan da Michikuchi eta Rene Levikin ikasi izan dudet, eta baita ere Japonian eta baita ere Portugalen eta leku ezberdinetan ez, baina nolabait nik ikusi duten gauzarikan harrigarriena eta niri gehiena gustatu izan zen orain dela 100 urte bakarrik Euskal Herrian, gure herrian egiten genuen janari mota zel dela gutxi gora bera. Badaude produktu batzuk noski
kanpotik etortzen direnak, baina gero eta gutxiago, nolabait, etxean egiten ditugulakoz, ja. Umebosi, miso, teka, olako, ez dakit entzuna euskazuen, olako izen batzuk, baina horik etxean egiten alditugu, nik etxean egiten ditut gauza asko olakoak. Eta gero, algak ere kontuen hartzea, nolabait, nik uste dut, lotura bat daukagula ere itxasuarekin, bizitza sortu zen, egoki lekutik eta bar. Orduan, alga batzuk ere laguntzen dutela, nolabait, suplementua bezala behar baldin bada, laguntzeko. Eta gero, batez ere kontuen hartu behar dugu kalidadea, zer jaten duen kalidadea. Barazki batzuk, tu eskapen ondoan, espaloi batian erosten ditugunak, edo baserritar bateri hartzen ditugunak, edo plaza batian erosten ditugunak, ez dagoate zer ikustukorik. Eta barazki horiek ere gaurko egunean danak mutilatuta jaten ditugu. Zergatik ostoa botatzen ditugu dire honenak, eta zergatik sustraia botatzen ditugu oso onak, hortik elikatu da neurri handi batian landare hori, zergatik botatzen ditugu, zergatik zuritzen dugu dena. Adibidez, sagarra zurituta, azilak botata. Baldakiu sagarran edo eozin frutan azalak daukan kapazitatea elikatzeko. Badakigu azile horiek ze oliu aberatsagarri dauzkaten. Hori ez dakigu, nolabait ez dugu transmititu gure belaunaldiak batez ere urrungoari, zuen nola ikasketagatik eta barreta bizimodu gogorra aizaizue sortzen, familia dela eta etxea dela eta dena, eta hori zaila egin da, baina hori pixka bideratu behar dugu, bestela nik esaten dut nire gana etortzen den jendea gero eta gazteagoa da, gero eta umeagoak dira, eta gero eta gaixotasun larriua dira, eta hobetu laike asko osasuna hori, nolabait elikadura hori bideratuta eta hori orekatuz. Hori lehintzazue proba, lehenengo probatu, ez da zer kostatzen demora bat egitea. Hartu hilabete bat edo 40 egun, eta egin aldaketa bat, zerealak, barazkiak, lekariak, frutuak, frutologorrak, azilak, arrai pixka batekin, okela pixka batekin, egin proba. Niri ez ditik niri gero balio esatea garestia dela. Oain esan duten bezala, dana erabiltzen baldin badugu, naiz barazkiak eta naiz produktuak dana erabiltzen badugu bota beharrean gustatzen ezaiguna hori, beste elikadura egiten duna baino merkeagoa da. Okelak ez dire merkeago, arrai ez da merkeago. Eta ara, hola, okorki, oliuak eta bar. Orduan, oidena kontuen hartzen badugu, ez da garestiagoa. Gertatzen dena da, demora pixka bat gehiago behar dela sukaldatzeko. Hori bai. Baina hortan ere, segun ze janari erabiltzen dugun. Gaurko egun oitura dakagu izoztutakoak, oitura dakagu konserva jatekoak, eta hori hor sustantzia kimiko txar asko dijoa. Kontuz ibili behar dugu horiekin. Nik ez dut esan nahi, noizi hemen jaten ez dutenik, edo ezin diren ikan, hori izta horrela. Baina orokorki, hobea da, gauza janari freskoa jatia. Eta tristea da, Nafarroan egon da, herriberalden begiratuta, ze baldintzatan ari diren anean, eta ze gogorri behar duten bizitza minimo bat ateratzeko, barazkiak gaizti dela, eta ez ditugulako zerosten, ez ditugulako jaten. Eta ari gara jaten, txinatik datoztenak, edo ez dakit nundi datoztenak, izoztutakoak, edo heldutasuna, edo bere sustantzia beretakoak behar ditunak, eguzkia eta egurikin bertan dauzkagunak, kanpotikan, kamiotan da sortutakoak. Hori mesedez, pixka bat, arlo honetan esnatu gaitezen pixkat, oandik garaiz gaudeta, bestera, laizter lurra galduko dugu. Gure gaurko unin altxurra erabili barrian baratzan, ari gara erabiltzen bizkarreko motxila, sustantzia kimikokin, belar mota bat ez du nahi ateratzia, hortako ematen dugu pozoi bat. Beste belar mota ez du nahi, beste no. Hola noaguaz hortara. Ez hori 15 egunera ez da pozoia jan laike, gauz bat jan laike, eta bestia da lurraren kapazitatea, lurra berritzeko, eta gero han biharko unean gure belaunaldien aurrian daukagun obligazioa hori
gutxinez jaso dugun bezala berari usteko lurra hori. Ez gara ari egiten, lurra hiltzen ari da, nire ustetan, eta orduan pixka bat, hor kontzientzia hartzen dugun pixka bat, eta egiten dugun landu denekin egiten dugun bezala. Entzun duten beste terapiak oso interesantia dire, oso beharrezko dire, azkan egiten denak egiten du bat, egiten du botika bat, botikak hartu behar dien bezala behar den garaian, nis horren aurkan, naiz nik ez hartu, orain, ez dutelakoz beharrik, nire buruan nolabait ikasi dutelako zaintzen, baina behar denien hartu behar dire. Hemen norbaitek esan duen bezala, badire arlo batzuk, adibidez, nik loiteko botika hartu behar izatea, izugarri gogorra egiten zait, oso gogorra egiten zait. Gorputzak nekea unian lo egin behar dunean, beharra dunean, zu baldintzak ematen maiozu, lo egingo duzu. Gaur ez duzu egiten, bihar egingo duzu. Ezin dena da, mila gauza bihar egin behar ditunakin, bueltaka hoia jun, sabela beteta, eta telebistan aurrin azkeneko ordu erdi batean, jandituzu, ezin direnak, gorputzean, diseri aparatuan ezin direnak hori digeritu, igual bosei orduan, txokolatia dela eta txarrak eri guztia. Orduan, pixka bat, hor indezagun pixka bat, kontzientzia pixka bat indezagun. Horokorki, nik hori esango nuke pixka bat, zaga dio morik ez? Ja, ertzaigo eskerrik asko honiz, Jesus. Hola. Barkatuko diazu zigortzailea bezala, baina neurtu behar ditugu denak. Orduan, bueno, nahi baldin baduzue galderaren bat egin, hemen txea horrean dauzkazue aukera. Gehien bat izango litzeke... Nola... Urbildu. Ez zaitut? Ez dute, entzuten da, bueno, nervioterapia horrekin lotuta hausnarketa bat izan litzeke. Zuek, eta gaia, bai atzo eta gaur, ikusten eta entzuten eta ikasi duguna, gehien bat anistasunekin izan ez gero. Oin dela denbora gutxi, ezagutu dugu, pasaian dugu, neurologo, sistema ofizialen barruan, base zientifikokin, eta kuriosoki, migrainan hasitako zuk hasi duzun neurologo hiekin, nola zizien anai horiekin, bere arreba gala zutenik, eta berak Arturo Goiketxea da, ez dakit zuentzat zauna denala ez, da neurologoa jubilatua, Gasteitzekoa, eta berak urte asko da maizki, hortan lan egiten, ezautzia. Bakoitzen konozimento bat, un autokonozimiento. Horrekin neurologo hau sistema ofizialen lan baldin badu ere, sistema ofizialak ez du onartu. Ez du onartu zerratik ez da medikamentukin tratatzen gauza bat, da autokonozimento batekin, ardura batekin, bakoitzak bere gorputzarekin, eta gehien bat gainea egiten duena da medikamentu horiek kendu. Orduan, benetan oso interesgarria, zeitu behar du bererekin, lotura batekin, zerratik da ikuspuntu berbat, baina zientifikoki oso demostratua zuk ezen egin duzuna, baina medikamentu gabe. Eta egiten bat da entzutia, berarekin egin dituen kursok pazientekin, eta paziente entzutea nola aldatuan beraien bizimodua bere gorputza ezagutzen. Orduan, ez dikin, nola batien nahi nuen, jakikia nola hemen aldamenen daukago, eta sistema ofizialak ze hori baztertuta dauka. Bai, oso guta zegoena, eta eskertzen dizut nik ere olakoak egiten ditut kontua da, orain dikan ez dakidala nola iritsi, nervio sistemaren barrenera, olako lorpenak izateko, ez? Baina nik ere, oso ziur daukat, dena gure nervio sistemaren barrenean daukagula, gaizotzeko, errua eta sendatzeko gaitasuna ere, eta jakinen bagenu, nola, ze baldia bideekin
horrelaino iritsi oso zaila da. Baina horreta, klaro, guk neuroterapia biltzen dugu osasunaren ikuspegi zabalago baten barrenean. Eta hori ezken da teknika bat, baina hemen aipatu da ere, erabiltzen dugula, hori elikatzeko zerbait egiten zuna, eta horien artean, jendeari ere, aurketzen zaio, agian bide horretatik joanez, hori meditazioak eta pixka bat autokonozimentuan sakontzeko zerbait. Hori zaila da, eta bizitza oso batean ez dakit nahikoa izanen dugun hori lortzeko, baina ni zurekin bat nator hor daukagula bizitzaren gakoa. Hori. Bueno, ni aztu baino lehen bukatzean sobrebarrenetan dago inkesta bat eta mesedez betetzeko. Hortxe dugu hurrengo galdera mesedez. Piztu hori. Ez, baina... Bai. Bagoz egitza. Ahots altu. Altzatu hotxa. Marko zentzat, urrentu denagatik, dirudi zure teknika gehiago jartzen dituela sintoma, ez bat ez berdina, baina azpian dagoen gaixotasuna edo ez dakit da anire bat, gibelako kantzer bat, disko mina baten duela, gena ikusten hor, oso importantea gindori bentzea da, portzen duen arazo batik, zentaren bizitzakabitatean, eta baina, gero, azpian dago zure teknikarekin, boski, igual, minori gutxitu edo kendu bat dugu, eta bizto edo kontakta, baina kantzerra ez dugu osatu. Hori, dute, komplementari izan daitekela, baina nahi duke ekarri duzu teknika hori. Gero beste bat, Fernando Rentzat, esan duzu, Grezian, egin da ikerketa bat, zerekin dira egiten ikerketa gehiago teknika hori, ziratzu teknika hori sartzeko gure sistema, zendura jarria izan bada, ez izateko alternatiba, baizik eta komplementarioa edo gehigarria edo zero ditu, gure medikuntza normalia, ez eta okagun medikuntza, ez? Egian, ikerketa gehiago dugu dira, eta izan duzuna, bakutxo bat erostean, baten masai izan ditu ez, monta hauek, edo dortzen badute recuperazio berezatea, edo pertsona beto sentitzea, edo hori, nik uste dut orduan, sartuko diratekela teknika hau, zergatik ez gure sistema, ez? Baina horretarako, agian demostratu bat dute benetan, dortzen dutela zientifikoki, ez dakiz manzan, dortzen dutela kultura bat, ez? Eta Jesusi, ez aipatu, gure medioan asko kontsumitzen ditugu gure gauza. Esnea, esnekiak, ardoa eta zerbeza, ez? Ja. Ardoa eta zerbeza. Eta gure medioan, zer egitzea datazu, hiru gauza, hiru elikadura hori guz. Bueno, usten dira zue? Ez dakit, urrenkea behan, hasi nago. Esnekiaren gain, nire ikuspegia nik argi daukat. Nik erabat baztertzen ditut. Osasun arazo larri bat baldin badago. Osasun larri ez baldin badago, bere neurrian, noizian behin gazta, albara, untzana, grasa gutxiko daukalakoz, eta noizian behin jogur bat jatea, ez du debekatzen. Esnea bera, esnea bezala, ni esnao aldekoa, esnea hartzekoa. Ez, unentzat gutxiego bendik. Baina gutxiego, uneak bularra hartzen bukatzen dunean, esnea bukatu behar luke nire ustetan. Esnea. Eta gaina, esnean gainean itziten algun nuke egun bat. Zer esneataz ari garen izketan. Zer likatzen da, zer zen ditu behiak, zer ematen dizkiote, zer animalizema pixukua da,
haren antibiotikoak noiz desagertzen diaren gorputzean, nora joaten dira antibiotiko horiek, eta bar, esnekia. Eta alkoholan buruz, alkohola bere neurrian, beti hainez esaten osasunaren baitan. Minbizio bat baldin badago, noski alkohola lehenengo kenduko nikigunak izango lidake txokolatea, kafea, alkohola eta drogak. Nik kenduko nikiguna eta tabakoa. Minbizio baten aurrean. Gero, irintxuriak, azukre txuri refinatuak, eta derivatuak, eta esnekiak. Minbizio baten aurrean. Jari erasaten, besotasun potente baten aurrean. Hortan, eta alkohola bere neurri batian, nik ez dut hain txarra ikusten, beti ere ardoa esan duzu, ardo bez bat, naturala, eta garagardoa naturala bat. Garagardoa, alkoholi gabekoa, hori ez da garagardoa. Hori da manipulazio hutsa bat da. Nera ustetan, erantzun dizuten. Eta gero, zientifikamente eta zientziatu dena, zeleno esan dutena. Ezke, pixkat atzera beretzen modugu historia, zetaz elikatuta nola egin den beti izakia eta hainen beste estremora joatia, ez dizu ematen pentsarazten horrek. Eta hainbeste makrolitikak etxaia ikaragarria, etxaia da, medizina ofiziala, no ez medizina tradizionala terapeutak gu, dena launa gara, denak ados gaude, baina medizina bera ondia dezela, eske hor interesa batzuk insartzen gara, eta gure gehien erakutsi duna eta guri gehiena aztertu duna eta zientifikamente dena Dr. Hammer behiratu nun dagoen, eta nun dakaten eta zeinek hor bugatzen dunik erantzuna. Terapienerarekin guk ez dugu minik tratatzen. Erabiltzen ditugu anestesiko lokalak, baina anestesiko lokal horiek eta gainera erabiltzen ditugun konzentrazioan ezin du minak endu. Oso kantidad txikian direlako eta oso diruituta direlako eta gehien bat minik gabeko gaixotasunak tratatzen ditugulako. Orduan, kontua da, sistema nerviosa tratatzen dugula, persona zehatz baten sistema nerviosa tratatzen dugula, persona horrek hori bere arazoi buelta emateko edo asmo horrekin. Adibide bat paratu dizuet lehenago, eta adibide horretan, adibidez, hola nola sartzen den minak entzekoa, persona bat etortzen baldin bada bezaburu izoztu batekin, eta agin batean, prokaina zaztatzean, dena desagertzen baldin bazaio, ez dakit hori osatzea den, edo zer den, netako osatzea da, sendatzea baino gehiago osatutatzea zelda konsultatik, eta gainea ikusiz, gaizki gotaren benetako motiboa, ez dela horko ezagitze estrukturatik etortzen zaion zerbait, baizik eta agin batean duen infekzio bat. Orduan, guk terapia neuralarekin tratatzen dugu persona. Eta baliatzen gara persona horrek egiten dituen sintomez jakiteko nundik hasi behar dugun tratatzen. Beste adibide bat partu bizut eta pisatu lezeko. Gure berdin zaigu adibidez emakume batek konsultatzen baldin badu metrorragia bategatik edo hilek hori gabe dagoelako. Azkenean mundu hori kontrolatzen duen sistema nerviosoa, vegetatiboa, tratatuko dugu eta gorputz horrek, nerviosistema horrek nahi badu buelta emanen dio egoerari. Jakin beharko genuke ea zergatik emakume horrek galdu duen hiliokoa edo etengabe daukan. Eta hor sartu beharko genuke motibo zerrenda luze bat genetikoak, psikologikoak, elikatzeko manera, kutsatuta dagoen, milaka gauza, eta horiek ere landu behar dira. Neuroterapiarekin gehien bat tratatzen ditugu fisikoenak. Hori gorputzean, horratz batekin, tratatzen alditugunak, baina ez da mina tratatzen dugunak. Gio? Erantzuna, bai, zergatik ez dira egiten ikerketak. Bueno, Grezian egindan ikerketa hori siatxulariak egondia lan egiten voluntario bezala kobratu gabe. Orduan, bueno, eta hola, beste batzutan ere hola izan da. Zergatik ez du inor jartzen dirua hortarako? Bueno, badakigu zeine jartzen du
gehien bat zein jartzen du dirua ikerketak egiteko. Eta ez duten esaiotena interesatzen olako gauzak ez da pixka bat ere. Eta gero, badago beste puntu bat, guk ezin deu demostratu zientifikoki ze gertatzen nahi da, gorputzan toki batean ukuitzen detenean. Da guztiz indemostrablea. Demostrablea da ze esaten du personak gertatu zaiola, sensazioan aldetik, baina hori ezin da, ez daude zenbaki batzuk jartzeko, ezin da. Eta orduan alde batea gaude. Adina bada eta alta ematea posible bada, ze pertsonari hobeto rekuperatzen da, hori diru bada ere bai. Bai, eske garbi da, hori... Bai. Hor da, bai. Baina hor zaudete zuek, ez guk. Bueno, dena gaude. Dena gaude. Bueno, ni galdetu nahi zuen, Marcos, nerbioterapia, mina kentzeko baliogarria da, baina diagnosis egiteko edo mina sumatzen duzun puntuen araberaz baliogarria ote den, edo jarri duzun hileroko historia horrekin, azpitikan izatean diela, miomak edo arazo... Bueno, gu diagnostikatzeko baliatzen gara, hori medikuntzak erabiltzen dituen baliabide berberez. Azkenean, ni medikoa naiz, eta egiten duguna da, beste ikuspegi batetik, agian ikusi egoera horretan segertatzen alden. Baina, puntu minberez ero aritzen garenean da, batzutan ukitzen baldin badugu gorpuz bat, eta hor, zerbait minuta baldin badago, igarrantzia ematen dugu horri, hori legoerako, edukerako hor egon behar, minori, eta gehien bat nun kokatzen den. Segmentu berezi batean kokatua baldin badago, eta segmentu horretan, persona horrek beste sintoma batzuk ere egiten baldin baditu, paukago lotura bat izaten alduela, osotasun bat edo egiten. Baina guk mina ez dugu kentzen terapiarekin. Mina kentzen dugu, mina kentzen da, ongi egindako tratamendu baten ondorioz, mina sintomat bat bazen eta desagertzen denean. Listo. Gehiagorik? Ni, Jesus izan nahi nion, pizkat guztiz adoz, esan duzun guztiarekin, eta dieta makrobiotikoa hartzen dela gauza arraro bat bezala, eta berez, da dieta mediterraneoen oso antzerakoa. Edo sukaldatzeko erata hori, igual ezberdina, baina oinarria asko, antza handia dauka, batez ere lehengo dieta mediterraneoarekin, esnekinak enduta. Orduan, askotan ere bai arazoa da, gizartea ez dagoela, hezkuntzan ez da sartzen, adibidez, nola elikatu, ez dakigu askotan ezer elikadurari buruz, eta medikuen artean ere bai, defizit handia dago formazio horren inguruan, hor daude tabu, daude, ez dakit nola zangaizku lertu asko ere bai, ez? Edo, ez dakit nola esplikatu, bai. Gauza asko ezakizkigunak, eta esaten ditugu, errepikatzen ditugu, entzun ditugulako, baina ez dira errealak. Dieta mediterrana ez dute zereala ia erabiltzen, gutxi erabiltzen dute, eta gero asko erabiltzen dute, asko urte guztian, elikadura berdina. Nola daike, urtaro bakoitzian, oantxe bertan bakizuzuk, ostoa ateratzen ari dela, kanpoa begiratu eta gaurti biharrera zealdaketa daukan, eta zuk uste duzut berdin elikatu behar duela? Ez nago hori zaten. Eta adibidez, udaran jan behar diren solanazeak urte guztien ari gara jaten, ia danok. Eguneko labeto merezti ari gara tomatea jaten, piparra jaten, patata, berenjena, aguakatea, janak jaten ari gara urte guztia, ez, mesedez, urtaro bakoitzien urtarokoa. Eta belardia behiratu eta dienten hori txorikardoa, eta behin gaina eta belarroi denak horiken infusio bat, eta eske piztu egiten zaitu, hartzen duzu hori, sentitzen duzu barron zerbait muitzen dela, eta hori zuri eta gizona ere jajunin da. Mina horrena, guz edetzen gena da, mina hori nolabait kontzentratuta dago, espanditzen, zabaltzen, muitzen,
leku hortakoa, eta hortako guk nolabait jendire bati laguntzeko non eukitzen alduen arazoa eiteko meridianuak erabiltzen ditugu. Organo bakoitzan bere meridianua arpegiz, ni hortaz baliatzen ez lagundu alizateko jendeari. Eta minbizi baten kasuan, amistan pasazait, eta hori da nire mina hori da, ikustea badaukala, minbizi bat martxan daukala, ez zaio diagnostiko batian aurkitzeko beste 2 edo 3 edo 4 urtez ez dute aurkituko. Eta hori ez dago zientziarik, Fernando esan da, hori ezin da demostrau hori hola dela, baina, karo, gorputzan zelularki antzematen diogu, baina hori ezin dugu zarra egin, zen dizut, horri egiten algo nuke, baineke edo medikuntza beak egingo balu adibidez makrobiotika. Makrobiotika nina edo nuke guk egitea baino, danak enializateko medikuntza ofiziala beak hori egitea eta ez operatu, eta hani 2 ordura kafesini bat Galleta Mariakin hartzeko. Jesus. Bueno, bakatu. Jesus, pues ya eskapo joan zaigu denbora, eskerrik asko honi ziruei, eta jarraian banatu behar dire sariak. Vale?